Egungo dantzari gehienek justu-justuz egiten oinez, Urbeltz eta Argiak lehen ikuskizuna antzokiratu zutenean. Buruzagiaren sormenak ordea sasoi betean jarraitzen du. Zazpigarren egitasmorako txinparta zinemako maixulan batek piztu zion. Gure ohitura zaharrak beti esaten dugu, ez da? Eguzkia eta euria, edo Erromako zubia, eguzkia eta euria, axeri boda. Gure usadioko hitzek eta dantzek gordetzen dituzten metaforak ikertzen hasi, eta axeri boda dantzatua sortu da. Lehen heldulekua beterri gipuzkoarretik hartu dute, baina moldaketa guztiz da berria denontzat. Guztira izango dira 45 bat dantzari. Eta 45 horiek osatzen dute Argiakoak alde batetik, pixka gunea hori da, eta horren inguruan daude Eibar Elgoibarko taldeak, hau da, Aritz eta Kezka, eta Dugunakoak, Iruñakoak. Musika aldetik ere, doinu zahar eta ezagunak janzkera berriz landu ditu taldeak. Sorpresarik ere izango da, baina oinarrizko erronka berriro bibolinak bereganatu du. Ezagutzeko moduko musika egitea. Hau da, entzuten duenak biolin hori esatea, bai, biolina da, baino nabaritzen da euskal musika dela. Zertan? Bueno, estiloan, jotzeko ereduan, moduan, horretan. Ikuskizunaren beste zutabea jantziak dira. Eszenografiaren soiltasuna berriz ere dantzarien soineko eta osagarri koloretsuek egingo dute aberats. Ez dira kasualidadez gauza horiek sortzen. Atzetik ez baldin badago idea bat eta diskurso trinko bat, 11 matizekin eta ehundua, oso zaila da holako gauza bat egitea. Antzinako kulturen arteko lokarrien bila, keinu bat baino gehiago nabari dira eta bereziki Japoniari eginikoa. Okinawako kantu zahar bat sartzen dugu, baina doinua urtzo txuria. Eta ixten dugu honekin. Osea, ez da broma bat. Ez dute giltza magikorik aurkitu, baina bai bidea zabaldu. Besteak ez daukate, pues ez daukate. Baina niretako hori oso importante, lotura hauek, ez da? Gauza egiten ari gea, jakin gabe ez, jakiten dugu zerbait. Hori laguntza ematen digu segitzeko. Gonbidatuek badakite. Axeri boda igandean estreineko aldiz, Bilboko Arriagan.